Atxaldeon, hasi baino lehen, igual aurkezpena itea, idazkari berria dakau, Leire Uzin, astelenean hasi zan, eta gaurkoa bere lehen plenoa, ongi etorri Leire, eta gaur puntu bakarra dakau, Gorkaren laguntza ere badezu hor. Hala ere, gai hau ez dut uste zuretzako arrotza denik, Leire dator Goienako mankomuniadeko idazkari kontu hartzaile izan da. Beraz, kontu hartzaileetatik gai hauek lan dituzu, beraz, estrenonako gai zaila bada, bat, pleno bakarra barkatu, gai bakarra 2026-rako ordenantza fiskalak onartza. Laburrean mintzat aurkeztuko dut, aurrekoan antolaketa batzordean, diktaminatu genuen proposamena, baina mintzat udalbatza osoak jakin dezan, zer dan eskatuko deguna. Hoi bezala, dano dakigu urte sasoi honetan tokatzen zaigu ordenantza fiskalak eztabaidatu eta onartzea. Samerrik ez dago, ordenantza hauen bidez, arautzen ditugula udal zergak, tasak eta prezio publikoak, eta hauen bidez egia da udalak bera ere diru sarreran portzentaje handi bat lortzen degula zerga tasaren bidez, eta helburua badela diru sarrera hoien bidez herritarrei ahalik eta zerbitzu publikorik onenak eskaintzea, beti ere herritarren beharrak eta udalaren diru sarreren arteko finantza oreka bermatuz. Guretzat urtero esaten dut eta azpimarratzen dut, hala delako fiskalitatea ez da soilik udalaren funtzionamendua bermatzeko diru iturri nagusia, guretzako fiskalitatea bada bitarteko bat, bada tresna bat, usurbilerako dauzkagun helburuak lortzeko, usurbil berdintzaileagoa, bizigarriagoa eta jasangarriagoa eraikitzen jarraitzeko. Eta zentzu hortan, ordenantza fiskalak lantzen ditugunean, lehentasuna bi ildotan jartzen dugu, batetik berdintasuna eta justizia sozialari ematen diogu lehentasuna, eta bestetik ere trantsizioko sozialari, proposamen honek ere jasotzen ditulako hainbat neurri fiskal, bide horretan sakondu ahal izateko. Eta ondorioz, azkenengo urte hauetan esango nuke, bide bat egiten ari gehala usurbilen fiskalitate justuago eta berdeago bat izateko. Askotan ere iruditzen zait inportantea dela argitzea zer diren zergak, zer tasak eta zer prezio publikoak, batzun eta besteen helburuak ez direlako gauza bera. Zergak azkenean herritarrok dazkaun ondasunak edo lortu deun aberastasuna zergapetzen dugu, hoxe da zergen helburua. Tasetan udalak eskaintzen dituen zerbitzu publikoengatik herritarrek ordaindu beharrekoa, eta prezio publikoak aldiz, udalak eskaintzen dituen jarduerak edo eskaintzak, ordaintze herritarrek, hori jasotzeko herritarrek ordaindu behar duten kontraprestazioak kasu honetan beraien borondatez hala erabakitzen dutelako, jotzen dutelako aukera hoietara. Beraz hori esan da, importantea delako gero batzuen kasuan edo besteen kasuan ezberdintasunak egiten ditugulako, argi izatea zer dan gauza bat eta zer dan beste bat. Sarrera hau esan da, guk planteatzen duguna da, KPIaren araberako igoera orokor bat 3%. Aurten 3%. Urtero erreferentzi bezala hartzen dugu, ordenantza fiskalak lantzen irailan hasten gara, beraz aurreko hilabeteko EAEko KPIa zenbatekoa zen, eta beraz kasu honetan uztaileko KPIa 3%an zegoen, eta beraz aurten erreferentzi bezala hartu dugu uztaileko KPIa. Lantzen hasi ginerako artean argitaratu gabe zeolako abuztuko KPIa, eta lanean hasita geundenez, uztailekoari erreparatu genion. Beste urtetan ere hala izan dugu, uztaila edo abuztua, azken batean hilabetetik batera bestera, ez da lako alde handirik egoten. Eta erreferentzio bezala hartzen dugu EAEko KPIa urtero.
Eta hori da esan bezala aurten ere erreferentzia bezala hartu duguna. Edo nola ere, gauza bada igoera orokor bat planteatzea, baino salbuespenak egon badaude, hainbat tasa eta prezio publikoetan, kasu askotan, zerbitzu horren gastu eta sarreren inguruko balantze ekonomikoak utzitako emaitzak adierazitakoaren arabera eta kasu askotan proposamen horiek maila politiko-teknikoan lantzen ditugu. Beraz, tasen kasuan, aldaketa nagusiak edo salbuespenak zeintzu diren, badakizue legealdi hasieran ere, hainbat tasetan legealdi osorako planteamendu bat egin zela, nolabait tasen igoera progresibo bat planteatu zelako, eta beraz, tokatzen dena da, legealdi hasierako egindako planteamendu horren, ezarpen bat aurtengo urteari dagokionez. Horren kasua da, ur hornidura, estolderia edo arazketaren tasan. Hor aldaketa esanguratsu bat egin genuen legealdi hasieran, lehen aldiz hasi ginelako arazketagatik kobratzen ordura arte Usurbilgo udalak inoiz kobratu ez duena beste herri guztietan egiten zen bezala. Eta hor egin genuen planteamendua izan zen. Ulertzeko uraren tasak bi kuota ditu, finkoa eta aldakorra, norberak duen kontsumoaren araberakoa, eta estolderiagatik kobratzen da ur kontsumoaren 75%, eta finkatu genuna izan zen, arazketagatik kobratzea ur kontsumoaren 60%. 60% hori kolpetik ezarri ordez duela 2 urte, esan genuna izan zen, modu progresiboan ioko genula, eta urtez urte 120 aplikatuko genuela. Beraz, aurten, izango litzateke azken urtean, eta aurten tokatuko litzaiguke, beste 120 hori aplikatzea. Beraz, horren arabera, geratuko litzatekena da, nolabait ur kontsumoaren kuotaren 125%koa izango da, estolderia eta arazketagatik kobratuko litzatekena. Beraz, esan bezala, legealdi hasieran egindako planteamendu horrekin, aurtengo 120ko igoera horrekin, bukatzen da. Nik esan berdet, pixka bat ere begiratu genitun batzordean, Usurbilgo herritarrek urarengatik ordaintzen duten tasa, inguruko herrietako baxuena izaten jarraitzen duela. Bigarren aldaketa nagusia tasei dagokionez, hondakinen tasari dagokiona da. Eta ingurumen sailetik egindako txostena hartu dugu aintzat planteamendu hau egiterakoan. Eta planteatzen dena da 2026ko 115ko igoera. Beste edozein tasetan bezala, hondakinen tasan ere, nahi duguna da defizita 0 izatea, horrela jasota dago ere, Usurbil 00 plangintzak, nolabait gastuak eta sarrerak orekatzea, parekatzea, eta esan behar dugu, egia esan, helburu horri jarraiki, azken urteetan, hainbat neurri hartu ditugula, ez soilik tasak igoz, baita ere gastuen kontentzio ariketa importante bat eginez. Oraindik ez gaude defizit 0, baina hurbiltzen nahi gea helburu horretara. Askotan, helburu hori lortzeko ez da nahikoa eragina dute handik eta hemendik udalei kobratzen zaizkien tarifak, eta bizkat hori ere mahai gainean jarri nahiko genuke. Gipuzkoan hondakinen kudeaketan bestelako fiskalidade bat aplikatuko balitz, Usurbilgo udalak izango lituzken sarrerak gehiago izango liratezkela, eta horrek ahalbidetu zezakela Usurbil egoteak hasi defizit 0. Eta hori ulertzeko bi arrazoi daude nagusiki. Hemen Ibonek bere txostenean egin du 2025 urtea ez da amaitu, txosten hau dago abuztuko estimazioarekin, urte amaieran egongo diren gastuak eta egongo diren sarrerak zenbatekoak izango dira, esaten du, gastuak 1.115.000 eurokoak izango direla, sarrerak 215.000 euro ingurukoak izango direla, eta beraz aurre ikusten du urtea amaitza 200.000 eurokoko nolabait galera edo defizit batekin. Defizit hori
gutxitu daiteke modu nabarmenean esan bezala, Gipuzkoan bestelako tarifikazio sistema bat edo bestelako fiskalidade bat egongo balitz, eta da ondo egiten degunak saritzea eta gaizki egiten dutenak zamatzea edo zigortzea hondakinen kudeaketako premisa edo paradigma nagusia dena. Eta hori izateko, bi arrazoi ematen ditugu. Alde batetik GHKak duen bonifikazio sisteman usurbili soilik 20% aplikatzen zaio, eta uste dugu 45% arteko bonifikazio bat jaso dezakela usurbilek, kontutan hartuta nolako gaikako bilketak daukagun Gipuzkoako eta Euskal Herriko eta esango nuke kasik Europako gaikako bilketa handiena 87%an gaudelako. Bestelako lortuko bagenuke tratamendu gastuetan 55.000 euro gutxiago ordainduko genituzke. Eta badago, iaz asko hitz egin zen hondakin lege berriaz, batez ere herritarrei tasak igotzeko, udala askotan izugarrizko igoerak planteatu ziren tasetan eta gutxi hitz egin zen kanonaz. Eta lege horrek aurreikusten du kanon horren helburua, finalista izango bada, ondo ari diren udalentzat diru sarrera bihurtzea, eta hori bada adibidez Katalunian egiten dutena. Eta Kataluniako ereduak gurera ekarriko balitz legeak hala jasotzen duelako, gure estimazioa da usurbilek kanon horrengatik 37.000 euroko diru sarrerak izango lituzkela. Beraz, tratamendu gastua gutxita zein diru sarrera hau gehituta, hitz egiten nahi geha 83.000 euro gutxiago, beraz, esan nahi du gure defizita 200.000 eurokoa izan ordez, askoz txikiagoa izango litzatekela, eta herritarrek gutxiago ere ordaintzeko aukera izango luketela. Edo nola ere, 2000 eta esandako 26-rako 15% igo arren, oraindik ere usurbilek jarraitzen du hondakin tasa txikiena izaten. 2025ko datuak ematearren, usurbilen 138 euro ordaintzen ditugu bataz beste hondakin tasan, Lasarten 206, Hernanin 145, Donostian 276, Orio Zarautzen 175, Oiartzunen 178, Astigarragan 177. Beraz, hor daude datuak, eta berresten geha gure hondakin kudeaketan gaikako bilketa eta bilketa kalitatezko bilketa batek zemaitzak ekartzen ditun, eta oraindik ere hondakinen tasa bajua daukagu. Hoi esan da, tasetan beste aldaketa bat hilerriaren zeatan egin ditugu. Aurten heldu diote zerbitzuetatik, pixka bat hilerri zerbitzuak sortzen dituen kostuen eta sarreren inguruko azterketa bat sakona eginda, kostuen kalkulo bat eginda, kasu honetan ere inguruko herrien prezioak ere begiratu ditugu, askotan erabakiak hartzeko importanteak direlako inguruko herrietan ere zertan ari diren begiratzea. Zentzu horretan aldaketa nagusiak 3 dira, emakida batzuk eguneratzea proposatzen da, ez ditu kopuru zehatzak esango hor dituzuelako. Igoera batzuk bai planteatzen ditugu, batez ere kostu handia eragiten dutelako errautsak edo gorpuzkiak atera eta lekuz aldatzea, hor bai igoera bat planteatzen degula, eta baita ere tanatorio zerbitzuangatik ere igoera bat planteatzen dugu. Edo nola ere, esan, lehen defizita 50%koa bazen, moldaketa edo bermoldaketa hauekin, geatuko gea defizita 30% ingurukoa, alegia, jetxiko genuke 20% inguru. Edo nola ere gure asmoa bada, esan nahi zerbitzua garestitzen nahi gea, baino zerbitzua hobetu nahi dugu, tasen helburu hori dalako, herritarrei ordaintzen duten zerbitzuagatik, kalitatezko zerbitzua ematea, eta ondorioz, aurre ikusten dugu datorren urtean, aginako hilerrian hainbat esku hartze
egitea, hilerria txukuntzea, eta Usurbilgo hilerrian ere aparkaleku berri bat egitea. Gaur egun gabeziak baditu zentzu horretan, eta asmoa bada, eta beraz, esandakoa garestitu bai, baina hobekuntzak egin ere bai, eta pixkat hori da asmoa hurrengo urterako. Orduan, tasei dagokionez hori, aipagarriak, prezio publikoetan gauza bera, pixka bat legealdi hasieran egindako planteamendu horri heltzen gatzaizkio 2026an ere, esaterako kiroldegiko abonamendua planteatzen dena da urten beste 5,5 igotzea, hau da, buruntzaldean mailan adostutako prezioak edo igoerak dira. Hor ere, legealdi hasieran, legealdi osorako plantamendu bat egintzan, eta plantamendu horren arabera tokatzen da urten 5,5 igoera egitea. Bestelako aldaketa bat udajolasen da, hor ere, helburu bezala markatu genuen ez defizit zero izatea, baizik eta gastuak eta sarrerak 50% defizitean ustea behintzat, ordurako genuenak altuagoak zirelako, eta beraz urtez urte 15 euroko igoerak egitea. Beraz, aurten tokatuko litzateke azken igoera egitea 15 eurokoa. Azken igoera hau eginda, datorren urteko kuota 135 eurotan geratuko litzateke. Hala ere, esandakoa, igoera hau planteatuta ere, oraindik oso urrun gaude, gastu sarreren arteko oreka bermatzetik. Eta beste prezio publiko bat aurreskolaren inguruan, danok dakigu etorkizun oso laburrean egoera aldatu egingo dela, eta beraz, proposamena zen aurreskolako kuotak bere horretan ustea eta ez aldatzea. Eta zergen kasuan, zergen kasuan bai, lehen esandako igoera orokor hori, 3ko igoera bat planteatzen dugu, ez da aparteko igoerarik aurre ikusten, eta hau, erabaki hau hartzen dugu ere bai, pixka bat batzordean konpartitu genuen diagnostiko bat, eta da azterketa bat egin dugu Usurbildarren presio fiskalaren inguruan, ez? Askotan, emantzat ematen dira gauza batzu, baina ikuste genuen interesgarria ikustea eta baloratzea zein den Usurbildarrek duten presio fiskala eta berriro ere inguruko herriekin parekatza. Horretarako bi zergen azterketa bat indeu, bat ondasun higiezinen zerga eta baita ere ibilgailuen zergan. Bi horiek aztertu ditugu, eta hor azkenean ibiaren zerga guztia bezala foru arauak markatzen ditu joko arauak zeintzuk dian, hor aukera ematen du 0 edo 0,4 aplikatzea. Usurbilgo kasuan aplikatzen dugu 0,24, eta ikusten aritu gara beste herrietan ere zenbat, ez? Eta azterketa horrek, ekarri du, Usurbilek baino presio fiskal txikiagoa dutela, esaterako Donostiak, Andoainek, Urnietako Jartzunek edo Astigarragak, Oriok eta Usurbilek berdina daukagu, eta Lasartek, Hernanik eta Errenteriak zertxo baita handiagoa. Orduan, pixka eta azterketa hau eginda, ikusita ere bai azterketa hau egiten da ere bai, etxe bizitzen balio katastrala eta herritarren errenta kontuan hartuta, gure proposamena zen ez ikutza eta horretan uztea. Kontutan hartuta ere, pixka tasetan ere nun gauden. Eta ibilgailuen presio fiskala ere neurtu dugu, hor aspalditik aplikatuta daka udal honek progresibidadea, alegia zilindrada txikiago duten ibilgailuek presio fiskal txikiagoa ezartzen diegu, eta handiagoa dutenei gehiago, edo bestera batetara esan da, gehiago kutsatzen dutena presio fiskala handiagoa eta gutxien dutena gutxiago, pixkat parekatu geha beste herrietan, eta ere bai erabaki dugu ez ikutzea. Baina, esan dakoa, badator azterketa batetik, eta iruditzen zaigu azterketa hauek ere izatea esku harten gisa honetako erabakiak hartu behar direnean, garrantzitsuak direla. Eta hor, bai, proposamen bat, batez ere igual proposamen tekniko bada gorka, eta igual nahi badezu, igual esplikatu zertzela da txikin bat edo beste esan, plusbalian zer dan egingo dugun aldaketa.
Bueno, plusbalien bai, esandakoa. Arau foralei mugatuta gaude, bai, orduan arau foraletan koefiziente batzuk markatzen dituzte. Koefiziente horietan, importanteena 20 urtetik gorako transmisioak izaten dira, bai, normalean ze bat erosten danean higiezin bat, normalean transmisioa gertatzen da erosten dezunetikan saltzen dezun arte, epe hori, bai. Orduan, salmenta gehienak edo salmenten 50%ak edo erentziak 20 urtetik gorako koefiziente Etxebizitza. horretan erortzen dira, bai. Eta, bueno, estatutikan aldatzen dituzte koefiziente horiek, eta ikusi dugu azken 2 urteetan, 20 urteko koefiziente hori 10% jetxi egin dutela, bai. Orduan, nolabait ere proposatu genizuen teknikoki, bueno, nahi bazan horrek ekarriko lukeen diru sarrera apaltze hori, bai, diru sarrera gutxitze hori apaltze aldera, KPIaren goitikan jotzea plusbaliaren udalaren tasa, bai. Eta horrekin ikusiko dugu 26a ze neurritan di joan, aber diru sarrerak beruntz doazen edo ze heinean, eta ikusiko da aurrera begira ere ze igoera markatu edo, bai. Hori da. Eta gero, bueno, bestelako neurri edo aldaketa batzuk, bueno, badakizue Usurbil oraintxe izendatu dula Jaurlaritzak tentsio handiko herri, hor badakizu horretarako, pues bueno, plangintza bat egin behar izan dugu, 3 urterako etxebizitza plan bat, etxebizitza plan horretan jasota dagoen ildoetako bada etxebizitza hutsetan eragitea, eta horretan eragiteko neurriak tako bat dira, neurri fiskala, kasu honetan udalen eskutan egon daitekena, ibiaren errekargoa, bai, etxe bizitza gutxe ezartzen zaien errekargoa. Badakizue, iaz egin genuela aldaket, bueno, errekargo hori Usurbilgo udalean Usurbien aspalditik ari zen aplikatzen, 150%koa zen, iazko ordenantza fiskaletan 150%ra igo genuen, eta aurten da beraz lehen aldia aplikatzen duguna 150%koa, eta interesgarria iruditzen zitzaigun ere, ematea datu bat, zenbat etxe bizitzei aplikatu zaien, badanok ere edukitzeko datu hori, ez. 183 kobrantza bideratu dira, egon dira 38 errekurtso, eta 38 errekurtso horietatik 8 ez dira onartu, ondorioz guztira 163 pertsonei, etxe bizitzei, intzaie errekargoa. Aplikazio honetan ikusi ditugu, bueno, aplikazio guztietan bezala badaudela zer zuzendu, eta beraz bai ekarri dugula zuzenketa bat honetara. Orain arte etxe bizitza hutsak dira inor erroldatu gabe dauden etxe bizitzak, eta beraz horrekin udalak errolda bat egiten du eta kobratze zaie. Pertsona batek ekartze badu, ez nik alokairu kontratu badakat, eta alokairu kontratu horrekin aski da, nolabait, etxe bizitza horretan norbait bizi dela ondorioztatzeko. Bueno, ikusi dugu, seguraski ez dela aski alokairu kontratu bat ondorioztatzeko norbait bizi dela edo ez. Eta beraz, baldintza bezala alokairu kontratua jarri ordez, jarri duguna izan da energia konsuma. Iruditzen zaigu askoz fidagarriagoa dela baldintza bezala jartzea, urteko kontsumo gutxieneko bat. Eta hori izan da, jarri egin dugun aldaketa, ikusi ditugu ere, inguruko herrietako ordenantza fiskalak ere aztertu ditugu, eta hainbat herrietan ere horrela dago jasota, uste zarautzen, horrela dagoela jasota, eta beste hainbat herriren baten, eta beraz, alokairu kontratuak aurkeztu ordez, esan bezala gutxieneko kontsumo elektriko minimo bat erakuste bada, ulertzen da etxe bizitza horretan norbait bizi dela eta ez dagoela hutsik, eta ondorioz errekargu horretatik salbuetsita egongo litzateke. Eta orduan, aipatzeko, hori izan dela egindako aldaketa bat, eta beste aldaketa bat ere, badakizue, lehen aipatu dut, trantsizio ekologikoari begira hainbat neurri jasotzen direla ordenantza fiskaletan,
Hoietako bat bazen hitz egiten ari garen zerga honetan, ondasun higiezinen zergak, energia aprobetxamendurako inbertsioak egin ezkero, geneukan jasota 40ko hobariak egitea obra egin eta hurrengo urtean, urte batez. Bueno, hor alegazio epeetan peseren aldetik jaso genuen emendakin bat 40ko hobari hori 70koa bihurtzeko, bueno, alde bozkatu genuen, beraz, jasotzen dena ordenantza fiskaletako azken testuan da 70koa izatea hobari hori, eta gero erredakzioan ere aldaketa bat, alegia hobaria emango da, baldin eta legeak, alegia, obra batzutan legeak hala behartzen dutenetan egiten dira energia, eta beste batzutan bere kabuz. Orduan legeak behartzen duten hoietakoak ez dute jasoko. Gero beste hainbat neurri daude ere bai, trakzio mekanikoko ibilgailuetan, izioaren zergan eta bar. Eta gure ustez, bueno, berria ez izanagatik ere, iruditzen zaigu importantea dela azpimarratzea Usurbilgo udalak daukan hobari sistema. Gure ustez, lehen esan dut, justizia sozialean eta aukera berdintasunean aurrera egiteko neurri bitarteko badiala ordenantza fiskalak, jadanik 2021 esango nuke jarri genula martxan hobari sistema ambizioso bat, ez soilik tasetan aukera izatea hobariak izateko, baizik eta tasetan hobariak izateaz gainera ere prezio publikoetan, ulertzen genulako bizikidetza unitate bateko errenta ezin zuela muga bat izan, udalak eskaintzen dituen eskaintza publikoetarako akzesoa ez izateko. Eta beraz, helburu horrekin jarri genituen martxan, hor finkatu genuen, erreferentzi bezala hartu genuen, ze pertsona izan daiteken hobariduna erreferentzi bezala daukagu lanbide arteko gutxieneko soldata, beraz hori urtez urte berritzen dugu, berria onartu hala, bai? Hau, estatu mailan onartzen da, eta azkenen onarpena da gaur egun 1.180 eurotan dago finkatua lanbide arteko gutxieneko soldata, eta beraz gure ordenantza fiskaletara ekartzen dugun erreferentzia hori da. Ulertzen dugu, erreferentzia honekin neurri honen onuradunak gizarte talde zabalak izan daitezkela, eta horri eusten diogu ondorioz. Eta hori esan da, zuena da hitza. Nik argitze aldera. Argitze aldera, Argitze aldera, bai. Hasieran aipatzen hasi gean igoera orokora 103ko igoera hori batzordean, aipatu gaur esan duzu uztaila eta abuztu artean ibiltzen dela, igoera batzutan uztaila eta bestetan batzordean okerrez banago aipatu zela uztailetik uztaila izaten zela. Nik aipatu nun abuztuko igoera 2,8koa zela, zebazion proposamen bat PSek egindakoa 2,7ko igoera beak proposatzen zuen, eta horrei, bueno, estatukoa zelako kontrabota bozkatu genioan. Baina zuk batzordean aipatu zenuen igoera 103koa uztailekoa zelako. Bai, hartu genuen erreferentzi bezala uztaileko indizea, uztailean zegoen indizea. Bai. Dira, aipatu genuena batzordean. Bai. Horretik esan dut, batzutan horretik esan dut, martxan jarri gineneako gaindik abuztukoa argitaratu gabe zegoen eta uztaileko hartu genuen. Gero ora, ja, abuztukoa publikatu zuten, baina. Ja, proposamena osatua genuen. Zenbaki guztiak eta kalkulatuta. Bai, horretik esan dut hartzen direla, edo uztailekoa, edo abuztukoa ulertzen deulako hilabetetik batetik bestera apenas egoten dela aldaketarik, eta aurten lanean hasi gehala erreferentzi bezala hartuta uztailekoa gerta daitekelako urteren batean, agian abuztukoa hartu izana, baina horretik esan dut, edo da uztailekoa, edo abuztukoa, eta aurten lanean hasi ginenean abuztuko argitaratu gabe zegoenez, uztailekoa hartu genula erreferentzi bezala, baina hori da, azken urteetan, nik udalean 6 urtea mazkit, horrela egin dugu
edo uztaila, edo abuztua hartu izan dugu beti erreferentzi bezala. Eta batzordean esan nuen bezala, batzutan KPIa dakigu zer nolako igoerak izan ditun, batez ere pandemia garaian eta egon diren ez egonkortasun ekonomikoen ondorioz, eta beti ez dugu aplikatu uztaila edo abuztuan egon diren igoerak, pandemia garaian izoztu egin izan ditugu, edo beste batzutan gutxiago, edo beste batzutan inkluso garai batean ere KPIa gehi bat, horrelakoak ere egin izan dira. Nik hitz egingo batez ere gure ibilbide honetan beti erreferentzia bezala hartu da hori, baina esandakoa segun ze kopurutan dagon, ez da igual aplikatu pandemia garaian esaterako eta ostean, 6, 8 eta 10 egondanean KPIa, inoiz ez dugu aplikatu halako igoera bat. Ulertzen dugu orain dagoena, beti esaten dut ez zaitela gustatzen esatea zer dan asko eta zer gutxi poltsiko guztik ez dutelako berdin bizi igoera hauek, baina dauden datu hauek direla zeroko zen urtetako datuak, eta horregatik egin dugu zailekoa, eta beti EAEkoa bai hartzen dugu erreferentzi bezala, eta horregatik guk ere bozkatu genuen PSek aurkeztutako emendakinaren aurka, erreferentzi bezala, estatu mailako KPI hartzen zuelako, eta hori bai gu beti EAEkoa hartzen dugu erreferentzi bezala. Zait argitu dudan, baina Bai, bale. Eta gero, bigarrena baita ere PSek aurkeztu zuen emendakina hobariena, proposamena zen 140koa eta beraiek eskatzen zuten 150koa. 60 esan dut, orduan gaizki esan dut, 50koa. Nik gaizki esan dut. 50koa. Bai. Bala bazangan gaizki esan dut. Esan dut, nire apuntetan 160an neukan, baina gaizki, ala bada gaizki esan dut. Bueno, ja hemen esan duena, bi emendakina aurkezten genuen, bai onartuta dago, eta bueno, eskerrak nahi dut bai gobernu taldekoari eta bai J taldeari onartzeko, eta gero beste emendakin bat aurkezten genuen, hori, KPI 2,7, 103 ordez, badakigu diferentzia ez da handia, baina bueno, gure iritziz pentsatu dugu etxeak azkenean etxeetan nabaritzen da. Orduan horregatik gure botoa abstentzioa izango da. Badaude hitzartze gehiago? Orduan bozketara pasako gea, 2026ko ordenantza fiskalen alde, kontra eta abstentzioa. Orduan, 11 boto aldeko, kontra 0 eta abstentzio bat. Ondorioz, 2026ko ordenantza fiskalak hasieraz onartzen dira. Listo.